egunon guztioi. Bueno, badakigu zertaz doan gaurko solasaldia, nik uste dute sarrera aparta eduki dugula gaian kokatzeko. Eta, bueno, ez dakit, sarrera moduan, apur bat aperitifa moduan, esango genuke, bueno, gure ikastetxeetan, erkidego autonomoko ikastetxeetan, aldaketak gertatzen ari dira azkenaldian. 2023ko hezkuntza legeak ipini dio horri marko bat, norabide bat, joko eremu bat, Begoña Pedrosak esan duen bezala aldez aurretik eztabaida zabal baten ondorioz, eta hori azpimarratu nahi nuke. Eta noski, lege horretan ikastetxeari ematen zaio garrantzia handia, autonomia zea terminoetan, ez da izango Finlandiako kasua, zeia da, erabateko autonomia, baina egia da, kontzeptu hau azpimarratzen dela. Kontuan hartuta, ikastetxe bakoitzak dituela oso ezaugarri ezberdinak eta horiek kudeatu behar dituela. Eta ez dago eredu universal homogeneorik hori kudeatzeko. Bai, ikastetxeek egin behar dute euren hezkuntza proiektua, eta proiektu horrek esan behar du ilusionagarria eta erronkarako grina eman behar digula, ez? Eta horretan, zer esanik ez, irakasleak funtseskoak dira. Hau guztiok dakigu, literatura zientifikoak behin da berriz azpimarratzen du, eta, esan zaigun bezala, honetaz hitz egitea tokatzen zaigu, batez ere, nola joaten garen irakasle profesioa, irakasleen garapen profesionala eta pentsatzen eta bultzatzen. Honetarako, badaukat nirekin, honetaz asko dakiten pertsonak, esan zaigun eskemaren arabera mikro eta mesoan daudenak dira, eta nirekin daukat ezkerretik hasita Ibon González Cornejo, bera da Txomin Aresti aurre eta lehen hezkuntzako ikastetxeko zuzendaria. Ondoren daukat Eskarne Galdoz Larrea, bera da Beasaingo bigarren hezkuntzako institutoko zuzendaria, ikastetxeko zuzendaria. Ondoren Egoitz Berdugo Markotegi, Oreretako ikastolako zuzendari pedagogikoa. Eta beste eskinean, Arrate Oianguren Txurruka, bera hezkuntza sailetik eta ikuskaritzatik dator. Eskerrak eman nahi bizkizuet, hemen egoteagatik eta ekin diezaiogun. Esan dugu, jardunaldi honetan arreta jartzen ari gara irakasleengan, ez? Eta galdetu diezaiokegu buruari zer den irakasle bat, ez? Eta igual noiz hasten zaren irakasle izaten, ez? Eta nik esango nuke, irakasle izaten hasten zara erabakitzen duzunean irakasle izatea, alegia unibertsitatera joatea espezialitate jakin batzuetara. Eta bide hori luzatzen dela, jarraitzen baldin baduzu lanbidean, erretreta hartzen duzunean. Tartean daude 40 urte. Orduan, 40 urte horietan zer gertatzen den, da gure arretagunea, ez? Zer gertatzen den bidai profesional luze horretan, ez? Zenolako hitoak dauden, zenolako trantzizioak dauden, dana ez baita berdina, ez? Orduan, denbora lerro hori hartuta, hasiko gara solasten, denbora lerro horretako lehenengo geltokitik, ez? Eta lehenengo geltokea unibertsitatea da, ez? Hasiera, historia edo ibilbide edo bidai honen lehenengo geltokia unibertsitatea da. Irakasle gaiek, kaso honetan, urte batzuk ematen dituzte ikasten, asignaturak, praktikuna ere egiten dute, luze xamarra, aurre hezkuntza eta lehen hezkuntza kasi urtebeteko praktikuna daukate. Gazteak dira, ikasle sasoiaren estitan daude, dene gogoratzen dugu gure unibertsitateko ikasle garaiak, baina aldi berean oso gertu daukate
profesioa, ez? Praktikunean sartzen direnean hori ikusten dute zertaz ari garen, ez? Orduan, nik galdetu nahi nizueke, Iboni esate baterako, lehenengo fase horretan dauden irakasle gai hauengandik zer espero da, ez? Eta arreta non jartzea eskatuko zeniekete ikasle hori jakinda, esan dudana, astapenean daudela, eta, bakoitzak neurrian neurriko. Bai, lehenengo Janelek hitz egin da gero, zaila da gure txanda izatea, aditu bat etortzen dena mundu mailako aditu bat, saiatuko gara gurera kartzen apur bat, eta gure realitatea azaltzen. Eta bai, hasi nahiko nuke, eta nik uste dut dela lehenengo kontua, ez? Beti hitz egiten dugu bokazioaren inguruan, zelako bokazioa behar dugula honetarako. Nik uste bokazioa behar dela, baina beste alde batetik eta azken urte hauetan ikusten ari gana da profesionaltasuna ere behar dela, ez? Bokazio horrekin polita da, umea gustatzen zaizkit, gainera gustura baten naiz beraiekin, baina nik uste dut ematen ari garen urrengo urratsak direla ja, maila profesional horretan ere aritzea eta hobetzea eta horretarako formatu behar gara, ezta? Orduan nik uste dut bokazioarena eta profesionaltasunarena biak elkarri eskua manda garrantzitsua, ez? Da hasiera bat, unibertsitatean hasten gara, unibertsitatean zuk esan duzu moduan bide hori hasten gara egiten, baina, klaro, ikusten ditugun gauza batzuk, ez ditugu ulertzen, beste sasoi batean gaude, beste errealitate batean bizi gara, ikusten dugu eskola modu urrun batean, etortzen dira eskoletara, bai badaude baina ez daude, gazteak dira, gero eta gizarte individualizatu batean bizi gara, arrazoak ditugu, baina nik uste dut da foko horretan ipini behar duela, apur bat, profesionaltasun horretan eta bokazioetan. Bai, nik uste dut alde batetik, eskarnek ere badauko lan aipatzeko hiruzpalau gauza, baina bokazioa eta profesionaltasun hori eskutik emanda badoaz, nik uste dut ja bidea handia eginda dagoela, bai. Era bat konpartitzen dut diozun hori, eta nik gaurkoari hasiera eman nahi nioke esanez irakaslean bezala. Zuzendaria baino gehiago irakaslea. 54 urte ditut, eta nire ibilbidean irakaslean naiz. Eta irakasle sentitzen naiz gaina. Eta ibilbide horretan, bilakaera izan dut, beste askok bezalaxe, irakasle izate horretan ez da. Eta zalantzarik gabe lehen eta orain irakasle izatea ez da gauza bera ez da. Baina orain nagoen egiteko honetan, tokatzen zait, irakasle masterra egiten ari diren horiek hartzea ez da. Eta hartzen ditudanean eta bokazioari heldu, galdetzen diet, zergatik aukeratu duzu irakasle izatea, eta zenbaitek bokazioa aipatzen didate, zaletasuna aipatzen didate, eta beste zenbaitek beste kontu batzuk esaten dizkidate, eta kontu horiek dira, hau ikasi dut, baino ikasi dudan honetan baino baldintza hobeak ditut lanbide honetan, eta honetara nator. Eta gezurrik ez dizuet esango, kezkatzen hau, eta besteak baino gehiago, bokazioz datorrenak baino gehiago kezkatzen hau, baino horrek ez du esan nahi, haren bidea okerragoa izango denik. Eta egiteko horretan, uste dut lidergoetatik, eta gero horri buruz ere esan nahiko nuke, ze fokoa nun jartzen dudan horretan, bidelagun izan behar gaituztela, behar bada, afizioz, guztoz, saletasunez hartuz ez duten horretan, trebatzen joateko ez da. Zeni, irakaskuntzan sartu nintzenean, lidergoak han ikusten genituen, eta lidergoak ez daudean, han daude lidergo batzuk, baina lehenengo liderra irakaslea da. Eta hori da, nik adierazten diodana datorren horri. Zuzea lehenengo liderra. Eta zure helburua, zure ibilbide horretan, bidaia horretan, ez ahaztu, hemen eta hemen, ikasleak dira. Eta ikasleak pertsonak dira, eta etorkizuneko jendartea, eta pentsa ze eragin eremua daukazun, haiengan onerako eta txarrerako eragiteko, ez da? Eta zentzu horretan, esan nahi dut, diskurso hori, bai izan behar da, etengabea, gure profesioan. Eta nik uste dut, irakasleak sekula ez dio utzi behar ikasle izateari. Ez dio utzi behar ikasle izateari. Eta bere burua interpelatzeari, eta hausnartzeari,
eta bere lana hobetzeari. Nik ze gizarte nahi dut etorkizunean, eta era berean, pertsona horri esaten diot, bere jakintza gaia zarago, implizitoki eta zeharka gauza asko erakusten ditugula, eta ikaslek danak ikusten dituztela eta ikasten dituztela. Zeinek ez daukagu gogoan, gure ikasle ibilbide horretan, zein zan irakasle ona, zein etzan, nork ikutu gintxun, onerako edo txarrerako, nork markatu gintxun, orduan, gure potentziala da norbaiti loratzen laguntzekoa, edo bere horretan porrotera bideratzekoa, ardura handiko lana, eta zentzu horretan, esate baterako, eta zuke erreferentzia egiten zenion unibertsitateari, egia da, gero eta master dual gehiago dagoela, hori oso positiboa iruditzen zaidala, hau da, izan behar dituzun bai ezagutzak eta baita kompetentziak ere ikasten ari zaren bitartean, nolabait ere eskola munduan implementazio hori, ikuste hori, biak batera gertatzekoa ez da. Eta eraberean hor uste dut, bai ikastetxe eta baita unibertsitatearen artean ere, komunikazio handiagoa beharko gendukela, batez ere gure irakasle profil horretan, zein behar ditugun eskolek jakin, adierazi, komunikatu, eta behar izan hoiei erantzuteko moduko graduak eta ikasketak egin ditzaten gure ikasleek, ez da. Baina orokorrean horixe esaten dietez, eta aterki bat irudikatzen dut neure eskolakoa, eta esaten diet begira aterkipe honean zaude, eta txapelean dauzkagu hezkuntza proiektua eta zuzendaritza proiektua eta urteko plana eta bat eta beste. Eta kirtena jarriko diogu bizikidetzari eta bizikidetza positiboari eta lidergoari, eta azpian goaz, barkuan danok, eta goazen danok hoien artean bakoitzak bere egitekoa daukat. Eta zuk zurea, eta nik nerea, eta momentu batean hau, eta momentu batean bestea. Eta ikuspegi hori izan dezaten, gero ez ikestekoa da, mintegietara joaten direnean mintegi sendoak izatea, jarraipena izatea, zabalago hitz egingo dugu, baina nik uste dut beste klabe importante bat izan dezula, zuk ere, eta da ilusioarena. Eta ikaslea ardatz dala bezalaxe ilusioa behar degula esatea erreza da, eta papelean jartzea ere bai. Komplikatua da hori aurrera eramatea, eta hori sustatzea, eta hori kontagiatzea, eta ikaslearengan implikazioa eta jakimina eta gogoa eta piztea. Eta hori lortzen dezunean, zure profesioaren oparirik haundena jaso duzu. Eta hor, nik uste dut daukagula lan handia hori transmititzen ez da, eta hori bultzatzen. Gero eskarra komentatzen duena, azaldu behar diozu, 19-20 urte dituen pertsona bati ez, eraman behar duzu bideo horretara, pentsatzen ari den osteguneko puntxokotean, eta hengo dituen denok egin duguna, ez azien, ez? Zari esaten da, okupatzen dituzu, beragin telefonoekin datoz, korrikada izaldi batetik bestera, zari esaten da, baina elkarlan hori eta gaukagune erronka hori zubia egiteko, segia zan, irakasle bezala, neu, badakit gero hezkuntza sailak eta bideak egingo dituela unibertsitatea eta eskolen artean. Ez daukagu golako hartuman, bai, tutore batzei bidaltzen dizkigu 7-8 praktikatrien datozen gaztea, gero bakoitza bere jarrerarekin, bere kastilarekin eta bere esanarekin. Baina ez daukagu batzutak, informazio gehiagorik edo, ez da? Tokatzen ezun tutoraren arabera, harreman hori handiago txikiago esaten da. Bai ondo legoke mentoretza horretan, ez? Unibertsitatetik ateratzen naizenean, ateratzen ez unibertsitatea, batean, zerrenda batzutan apuntatu behar zara. Baina badako zaukera ere kurrikulona beratzen duzu, ikastetxe, ituteko zara, pribaturen bat ere badago, nik gomendatzen dizut, hemen esan dit, esan funtzionatzen du honek, batean ditzen dizute, joan behar naizela arrasatera, joaten zara da, metodologia da, amaraberren lan egiten dute, da zer da hori, da gero, bi erredoetzik joan behar naiz, galdaka horra, galdaka horra joan bai, eta horra bate, ez da. Zaila, ez, nik uste dut eskertuko nukera bertan ere mentoretza bat, ez, harrera plan bat, ikastetxean adibidez badoko harrera plan bat, ez, etortzen diren praktikaldietan eta irakasle berrientzako harrera plantxo bat, unibertsitatetik atera eta hain biluzik ez sentitzeko, ez. Nik nabaitu zak nuen,
aurreko mendeko ikaslak izan dako, agian gehiago, ez? Karrera planak eta lankideak eta batzutan tokatzen zaizu, pertsona jatorra zure paralela zena, gidatzen zintuen denbora guztian eta jose onduta. Primeran egon ez ikastetxe horretan. Eta beste batutan izten zinen eta zaten zuten, ikusten duzu hori ikela, hori duzu. Eta ja, aurrera. Izten zinen horra, 21 urteekin, urduintasunez beteta, zizango da, zinainango da. Bidea egiten zenuen prozesu bat da. Azkenean, irakasle izateko prozesu horretarako behar ditugu egiten da, 5 urte, ez? Kokatzen bilateko. Eta gainera gabiz alde batetik bestera, ez? Alde batetik bestera, nun zenbaki sentitzen zaren, noan, mentoretza, ez? Ongitorri hori egitea, eskarnek esaten duena, Gertatzen dena batzutan, zuzenaita talde bezala, edo lankide bezala, ez dago denbora nahikorik eskaintzeko eta laguntza hori emateko, ez? Baina hori da beste bidea bat jorratu behar dena, eta mentoretzaren garrantzia, ez? Eta gero beste alde batetik baita ere, lehen komentatu dana, gizarte individualizatu honetan, gure unibertsitateko ikasleak doitzea edo ohitzea talde lanean aritzea. Etortzen dira ikastetxe, unibertsitatetik, eta batzuk horretik ez daukate garrantu. Lanak egin ditu, gaur egun ja oso asko aldatu da, aurkezpenak taldean egiten dira, lanak taldean egiten dira. Baina beraiek gero konturatzen dira, nire gela bat, bai, zure gela da, baina ez da bakarra. Zure gela da, baina gero ziklo bilera batera jamar zara, batzorde pedagogiko bat ere badago, zuzendaritza taldearekin hainbat proiektu egiten ditugu, eta geratzen dira pixka bat, kokatzen ez. Eta gero bideak eta informazio batzuk ere behatarren figura, ez? Hain gaur egun, hain beharrezkoa behatarren figura, ez? Innovazio horretarako, eta etortzen dira unibertsitatetik eta behatarra zer da hori? Behatarra zer da? Behatarra hori, irudi bat ikin dutena, osungaitza ekin elkartanean aritzeko, eta innovaziorako eta aldaketak ikastetxea hartzakotzeko. Horrako kontua, ez? Etortzen dira oso biluzik, gugu joan ginen bezala, gaur egun ikuste dut, ikuspegia eta aldatzen ari dela, eta magoala talde lan hori indartzen, baina gizarte hau oso individualista da. Eta irakasle bezala ikastetxeetan daukagun lana alderantzizko izan behar da. Talde lan izan behar da, jakin behar dugu ondokoaren laguntza eskatzen, ondokoari laguntza ematen, eta batzutan egia zen hori kostatu duten zaitu. Eta gero burua kokatzea, nire gela, nire zure ikastetxea, zure hezkuntza komunitatea, zure patioan gertatzen diren egoerak, zure gelan ez dauden umeak, baina baita ere zureak direnak, horrelako kontuetan ibiltzen gara, mankamuz geratzen gara, eta bidea egitea, horretan erango nago. Nahigabean, sartu gara unibertsitatetik indukziora, ez? Zeren, hemen ikusten dana da, identitate profesionala ez dela tokarenean. Osea, eraiki egiten da, ez? Eta behar bada, reflejatu duzuena da, astapeneko momentu hori, beraiek daukate, profesioaren irudi bat, eraiki dutena igual ikasle izan direnean, eta imaginatu dute ala edo dala, baina indukzioa esaten doanean da, aia titulatuak direnetik, sartzen direnean lanpostura, ez? Lanpostu batera, eskola batera, eta hori ez. Eta hor, fase hori, oso fase importantea da, ze hor eraikitzen da benetako identitatea. Osea, hor finkatzen da benetan identitatea, eta jarrera, eta epe luze bat, literaturak esaten du 6 bat urte ez tardatzen dela irakasle identitate hori egonkortzen, eta finkatzen, eta hori ez. Orduan, nik galdetuko nizueke kasu honetan egoitz lehenengo eta ben, nola irudikatu beharko genuke indukzio hori? Osea, Ibonek eta Eskarnek, apur bat aurkeztu dute zerekin egin dugun topo, baina igual, hasi behar dugu pentsatzen, indukzioa dela epe luze bat, ez da momentuan ebatziko, eta intenzionatu behar dugula. Ez da, kasualidadez atagatzen denen irakasle hon bat, ez? Nola irudikatzen duzu indukzio hori zer, ikastetxea unitate bezala hartuta, nola lortu genezake identitate eta gaitasun profesional sendo hori, ez? Ideia batzuk honen inguruan, ez? Ontuko ipatu ez, ez da, denok daukagula irakasle izatearen irudi bat, eta sortu dena gu ikasle ginenean.
aurrean geneukan irakaslea ona edo txarra izan da, hori da daukagun irudia irakaslearena. Eta zentro batera sartzen garenean, zentroak egiten digun harrera hori, egiten digun gurekin egiten duen lan hori, lehenengo urtetako lan horrek, markatzen gaitu. Iruditzen zain, nik erabatet ikastolan 15 urtera bat ditut, eta horretik 7 egin dituen Etxarri Aranazko ikastolan. Eta sorta izan du, eta zuk esan ez du 5-6 urte, ez da induzio fase hori, han izan ditut, eta han sortu garatu du nire irudia, nire irakasle profil hori, ez? Eta hor sorta izan du, zer egin zuten, ez? Eta zer egin monuken. Azkenean, iruditzen zait, ikastetxeak oso argi izan behar dula, nola hartu nahi ditu irakasle berri horiek. Eta zer eskaini nahi dira irakasle berri horiek. Zer erakutsi egin behar dira. Ezin ditu, etortzen irakasle berri bat, 25-ko gelako tutore jartzen dugu, bai koordinatzen da, mintegian, ordu bat astean, juten da pedagogikara, zaki zerten pedagogika, juten da bestera, gainean eskola agendako arduradun egin dugu, berria, gaztea, ekologista izango da, hori ematen diogu, eta egin dezera alduena, eta gero badakigu, gurpilean sartzen garenean, zenbat diren denborak, eta nahi dugu gainean, aipatu duzun bezala, liderrak izan behar dira, nola egin dugu hori ez. Nik uste dut oso garrantzitsua izango litzatekela dela, hori oso ondo zaintzea. Eta lehen mentoretza ipatu duzue, nik uste dut hori klabea dela. Mentoretza egoki bat egitea. Zuzendaritzek ikusi egin baruten nolako irakasle ditugu. Gure klaustroetan oso irakasle onak ditugu, agian hain onak ez diren beste batzuk. Eta gu nahi duguna da, irakasle on horien antzekoak izatea, agian horiek izan behar diren mentoreak beste irakasleena. Oso zaila da mentoretza egoki bat egitea, gainera 25 ordu, 24, 23 klasean egon bat denean, 20 ordu egon bat denean. Agian mentore horiek aukera izan behar dute bestekin elkartzeko, bere klasetan sartzeko, gauzak nola egiten diren ikasteko. Hori dutzen zait gauko importantea dela. Eta gero ere, ikastetxeek proiektu sendoak izatea, hezkuntza proiektu partekatu eta sendoak izatea, eta irakasle berriak izango diren horiei hori transmititzeko aukera izatea. Ona zatoz. Hau gara, zugandik hau espero dugu, eta berdin zait, biologo bat etortzen bazait, biologia titula dauka, badakin jakingo du, biologia beste gauza bat ditut, ez? Behar ditugu irakasleak irakurri egiten dutela. Zaudela, zai, ez? Ez dakit ez, tearen inguruan, ez dakit irakurri. Gaur egun sortez, informazio asko dago. Irakasle batek ez duena, lehenengo gauza, bestei galdetzen diena irakurri gabe, txirriatu egin, edo hori erakutsi egiten da. Ez, erakutsi ikasi egiten da, eta erakutsi egiten da. Gauza nik uste eta aipatzen ari diala, baina nik baita insistituko nuke guk hasiera formala unibertsitatean ematen diogula, baina horretik bat direla gauzatxo batzuk. Denok izan gara ikasle, denok egon gara ikastetxe batean, eta horrek gure imaginarioan, gure espektatiban, gure nahietan uste duela urratx bat, ezta? Eta institutuko nuke baita ere prozesu bat dala. Hau da, unibertsitatean hasten den prozesu bat, eta etengabeko prozesu bat dala. Itaka baterako bidaia dela, eta bukaera bezain importantea dela bera prozesua bera nola egiten dugu, ezta? Prozesu horretan, identitate profesionala garatuko du irakasle batek. Garatuko du ezagutzatik, kompetentziatik, esperientziatik, baina baita ere ingurunean daukan kapital, pertsonal, sozial, profesionalaren arabera. Eta aldagai horietako batzuk pertsonala dira, berak dauzka, baina beste batzuk aldagai kontestualak dira. Eta horiek bereziki zaindu beharko genituzke ikastetxetan. Zuek diozuen bezala, irakaslea zuzenean jartzen dugu geran. Eta gela horretan bakarrik dago. Eta ardura guztia jasotzen du. Azken batean, gela horretan gertatzen dena bere ardurapean dago. Eta oraindik ere, gure sisteman, irakasle bat, talde bat, gela bat, estruktura hori, egitura hori oso errotua dago. Eta jasotzen dugunean, gelan sartzen dugunean, berak eta 25 urte daramazkien irakasleak ardura berdina daukate denontzat, ezta? Orduan, indukzio programak martxan jartzea ezinbestekoa. Eta zenbat eta indukzio programa integralagoa, hobe. Ze, egu dugu kontuan, unibertsitateko ibilbidean ere toki desberdinen datozkigula, datozkigu batzu magisteritzatik, gutxienez irakaskuntzaren munduarekin zerbait badutenak, eta beste batzuk disziplina bateko gradutik,
Eta horiek mastertxo bat eginda irakasle kokatzen dira. Hasiera hori oso importantea da, eta sistematizatu egin behar dela esango nuke. Azkenean berak batez ere teorikoki ikasi duen hori praktikara eraman behar du. Praktika ikusi behar du ze esan nahi duen, ezta? Eta kompetentzia guztiak jaso behar ditu. Kompetentzia batu segurazki presaka, azkar, ze irakaskuntzarako funtzio berehala jarriko digu mahai gainean. Beste batzuk mantsoago eta beste modu bateran, kudeatzeko kompetentzia edo berrikuntzarako kompetentzia, baina denak dira azken batean berak behar dituenak bere etorkizunerako, bere eginkizuna ondo botatze egiteko. Orduan, hainbat esperientzia daude inklusiokoak, gu batzuk ezagutu ditugu, eta ikuskaritzan ere, Katalunian momentu honetan dagoen inklusio programarekin harreman izan dugu, bertan egoteko aukera ere bai, eta esango genezake, zenbait ekintzak martxan jarri daitezke. Lehenengoa da kontzientzia izatea aprendizai gune nagusia ikastetxeak dela. Ikastetxean dagoela komunitate bat elkarrekin ikasten duela. Eta komunitate horretan lehentasunen artean ezarri behar dugula berri horien harrera, berri horien egokitzapena eta berri horien garapena. Gero daude praktika zehatzagoa, mentorizazioa aipatu dezuna, aditu baten laguntza, bere ibilbide horretan zuzentzeko, eta gaur egunik hemen sistemak zuzendariak mentorizatzen dira. Badaukagu programa bat zuzendariak mentorizatzeko. Bestalde batetik kodozientzia. Hau da, ez dugu beti gelan bakarrik egun behar, bien arteko ekintza bat izan daiteke, eta modu horretara bermatzen du modelajea, ze gauza asko imitatuz ikasi ditugu, nahiz eta gero gureganatu ditugun, sendotu ditugun, asko imitazioz ikasten dugu. Eta kodozentzian, feedbackare etengabeko izan daiteke. Batak besteari lagundu dizaioke hausnartzen eta bide batzuk egiten. Bestalde niretzat komunitate profesionaletan eta lantaldetan sarbidea eman behar dugu. Taldean bakarri baino askoz gehiago ikasten da, eta gero azkenik esango nuke nola ez formazio aukera guztiak utzi behar dizkiegula eskura, autoformazioetek hasita, tailerrak, ikastaroak, praktika komunitateak, eta eskaintza horregun zabala da, behakoitzak bere behar horri erantzunan izatea. Solasaldi hau, solasaldi hau prestatzen egon ginean, ez dugu ensaiatu, baina prestatu bat. Andarazan gure artean gai bat, eta da, garai honetan esan digute, esan zaigu, ze problematika berriak dauden, hori ez, ekitatea eta kalitatea aurrera mateko, erronka berriak eta hori, eta zuek aipatu zenuten ikastetxeetan ikusten ari zaretela lanarlo berriak, eginkizun berriak, ez da bakarrik lan gehiago egin behar dela, baizik eta lan motak ere ezberdinak direla. Eta honi buruzko ekarpena eskatu nahi dizuek zuzauden lehen eta hezkuntza, lehen hezkuntza ikastola, eta zein dira eginkizun berri horiek, ez? Apur bat, retratu eskematiko bat egin dezakegun horren inguruan. Azkenean ideia bat egiteko, zuek entzun eta horregun duzen bat dakizu. Estin, programa duinin, eskola dimentzuak, Erasmus Plus, robotika, ez dakizar komputazionala, adibide komputazionala, agenda 2030, hauek existitzen ziren beste neurri batean, beste egin batean, eta gu ikasleak gineneko horretan, gozen programan da, orain guztia hauek, iaia, orain esan ditudan guztiak, gure eskolan dagoeneko martxan, edo pilotajean, edo sartzeko asmoz. Horrek esan nahi duena, komentatu duena, batek ez, formazio horren beharra, ez? Formazio beharra, eta batez ere orain. Eta hau doa ere, komentatu dugun, profesionaltasun horretan, ez? Ez ara profesionala soilik edo bakarrik gelan klasea ematen duzulako eta atera behar dituzun ezagutza batzuk, ateratzen dituzulako eta ikaslegoak barneatzen duzulako. Ez ez, honetaz ere jakin behar da. Eta honetaz ere formatu behar da, eta honetaz ere ikasi behar dugu, ez? Protokolo guztiak, etengabeko formazio bat, lehen batzuk bazen eta formatzen ginen, baina orain, epe lagun batean, ikustu izatera profesionaltasun salto bat, eta horrek eskatzen digula, guzti hauetan formatzen joatea. Ez, naiz, tutorea naiz, bigarren mailan, aparte nago
irakurketa idazketako batzordean, eta gainera hartu tokatu zait, agenda 50-marreko ardurako mesetan. Joaten zara, sartzen zara, ez baduzu informazio, ez baduzu txingoan, ez baduzu zagutzen, nik hartu zitzen dara, zuzunari bezala. Eskarnek esan duen bezala, beran dereñoa, ni maizua naiz, laugarren ikasturte honetan. Bale, azten zara bileretara joaten, esan ditugun bilera guztietara, eta konturatzen zara, ostaz, guzti honi buruz jakin behar dut? Hau zinizkoa da. Gero, beatarrak etortzen direnak kontatzen dizute beragin errealitatea, gero etortzen da apur bat, ez? Ostras, pilak ipini bat, ja hau da beste saltu bat, beste urratz bat. Kalidadea hobea izango da, hori argi dago. Baina bai gure aldetik eskatzen duen maila, igo egin da, eta horretarako formatu egin behar gara. Eta hauetara joan egin behar da. Orduan, ja ez da lehen, orain dela urte batzuk zegoen ikuspegi hori, ez? Irakasle bezala noa ez dakin ongo eskolara, edo ikastolara, edo kristau eskolara, nire gela hartzen dut, eta gela horretan ematen dut klasea, laurak, eskerra, gaurko egun amaitu dut, bano atxera. Agian jan barzara formazio bat egin barrozu online 5-7 edo zuznaitza taldeekin adostu nola zu libratu alzaren joateko formakuntza batetara, agenda 50 inguruan beste herri batetara, edo etengabeko formazioa eta beti ikasten egotea. Eta nik uste dut horretan salto bat eman dugula. Behar batzu dira sortu direnak, gizarteak sortzen dituen arazoak edo egoerak dira, ze aldaketa klimatiko egoera bada, suizidioen egoera bada, pornografiaren erabilera egoera real bata, eta guzti horretaz ez genekin. Nik gogoratzen naiz amaitu nuenan ikasten, universitatera joan nintzen, eskoletara joan nintzen lan egitera, da guzti horri buruz. Eta dira, arazoak eta egoera sortu direnak azken urte hauetan, eta formatu barnez horretan. Zerbait, erantzun hon bat emateko, ez? Orduan da, pizka bat, aldaketa eta ilusioz eta indarrez eta gogo sartu behar dena. Bestela zaila da, ez? Eta bestela sartzen zara zurrunbilo batean, gauza gehiegi dira, nik jasin dut gehiago, eske ganez egiten ditu honek, eske segaiti bidali naute ona, eske klaro hain ere bestaldera joan barrez, eta ni zurrunbilo horretan, asteren batean egon izan naiz, tokatu zaidalako 5 egunetan, 3 leku ezberdinetan egoten, egun berdina. Eta naiz iristen. Baina, urratzak ematen goaz, eta astiro, goaz horri forma ematen, ez? Lehen garai batean baino askoz ere programa gehiago ditugu nolabait ere gure eskoletako erantzun integral hori emateko, ezinbestean egokitu behar gatzaizkio gizarte erronkei eta egoera berriei, eta horretan, nik uste dut, aipatu duzun figura importante bat daukagula Beatarrena, haiek ere nolabait ere lidergo pedagogiko horren arira ikastetxeko proiektuak satelite moduan baino elkarrekin arimuturrak lotu eta ikuspegi osoa emateko figura oso importanteak ditugula, eta nolabait ere lehen eta orain horretan, hau da gure egiteko horretan izan dien aldaketei erantziko nieke, era berean irakasle gisa, agian lehen garai batean ematen genituen eskola magistral horiek albora utzi, eta ikaslea protagonista eginda, guaren bide lagun izate horretan ere, irakasleok ikasi egin behar izan degula. Eta ikasteko behar hori izan degula. Era berean, metodologiak ere anitzagoak dira lehen garai batean baino. Irakasleak bere buruari ez dakit galdetzen zion edo ez zion ze metodologia erabiliko zituen, baina nik nire ikasle garaian asko ez nituen ezagutu haiengandik jasotakoak. Gaur egun ordea metodologia horiek ere anitzagoak erabili behar ditugu, ezta? Nolabait ere daukagun bezeria edo ikasleria ere anitzagoa dalako. Era berean, irakasle garen heinean, behin baino gehiagotan egokitzen zaigu material sorkuntzan aritzea, eta material sorkuntza hori doitua izatea, badagokionari erantzun behar bezalakoa emateko, ezta? Eta horretan guztian behar dugu geure tasun horretan edo geure izate horretan egokitzeko gaitasuna, eta malguak izateko gaitasuna. Eta zenbaitek perse ekarriko du, eta beste zenbaitek ez, eta hori ere garatzen erakutsi behar dan zerbaita, ezta?
Eta zuk aipatu dezun horretan badago, eta neuri gehiena kostatu izan zaidana da, psikologo lanak egitea askotan, ze esan nahi dut betaurrekoak etengabe jantzite izan behar ditugu, eta kolore guztietako betaurrekoak atnia. Zerbait detektatzen degunean, alik eta erantzunik duinena emateko pertsona horri, ez da? Entzuten jakitea, diskrezioa, erantzutea, eta orduan egia da gure perfila, programa eta proiektu ezarago, gelan, egunerokoan, baldatu dala. Nere ustez, onerako. Eta esan sensibilitate hori behar da ezinbestean, hasiera-hasieran esan deten arrazoiagatik, pertsonak dauzkagulako eskuartean, ikasleak dauzkagulako eskuartean. Eta hoiek geure sentitzen ditugu momentutik, geuri ere gutxiago kostatuko zaigu egokitzea. Horrek ez du esan nahi, duela ekiz urte kilo bat arrozaekin 3 laguri jaten ematen niola, eta gaur egun kilo bat arrozarekin mamardio dela 8 edo 9, eta baliabideak ere behar ditugula, eta horretan baliabide hoiez gain, elkarlana ere behar degula, etxeetan ere ez ditu batek bakarrik egiten gauza guztiak, banatu egiten ditugu, gure eskolatan ere banatu egin behar ditugu, tardurak ere banatu egin behar ditugu, lidergo horizontal horretatik, nolabait ere saiatu behar gea, orkestatze horretan alik eta enpastatu nahi irten dadin, bakoitzak berea egiten alik eta ondona, ez? Baina bada erronka importantea, zalantzari gabe. Nola ikusten dozu? Bai, ados nago berarekin ez aipatu du betaurrekoena. Nik uste dut, egia da gizartea asko aldatu dela eta horrek eragin bat izan behar du noski ikastetxeetan, ez? Baina, niretzat positiboa izan zen. Nik uste dut, benetan irabazi duguna betaurreko ezberdinak gauzak ikusteko. Aniztasuna ikastetxeetan beti egon da, segurazki. Edo egon da burina, egon da ongi ezate emozionala ez dauden gaizki dauden ikasleak, edo sufritzen diren familiak, ez? Eta aniztasuna hunditu dela egia da, baina nik uste dut irabazi dugula betaurrekoa. Ikusteko, eta horrek sensazioa eta errealitatea lan egin behar dugula, proiektua guzti horri erantzuteko. Iruditzen zait hori garrantzitsua ez askotan, gure esaten digute askotan, batzutan irakasleak ez, nekatuak daudenean, eta, nik nire lan egin behar dut. Eta klasean sartu eta nire aurrak, nire irakasleen lana ez da hori bakarrik. Bada familiak atenditu, beraien beharrak jaso, erantzun, gizarte zerbitzuak edo bestearekin, bada ere ikastolarekin, gure kasuan, konpromiso badaukazu, implikazio bat, bertako proiektuak aurrera ateratzeko, badaukazu administrazioarekin obligazio batzuk, dituzu dokumentazio akademikoa dela, edo protokolo batzuk jarrera, guzti hori da irakasle izatea, eta horrek sortzen du ez, ansiedade bat, lankarga bat irakasleetan, ez, eta hori kudeatzea bada, zuk aipatu dezuna, lan hori talde lan egin behar da, banatu egin behar da, denon artean lan hori, egia da baliabideak behar direla, horri aurre egiteko, eta hori errealitate bada, ez? Nik uste dut ere, oain ikasle kopurua berantz doan horretan, agian aukera bat izan daiteke, ez? Horri aurre egiteko, irakasle aur kopurua bera, baina irakaslea, hor ditugu, ez? Orduan, honi erantzuteko aukera bat izan daiteke. Pixka bat uste gauza asko ari gala ipatzen da ordenatze aldera, nik uste 4 esparrutan kolokatuko nukenik momentu honetan irakaslearen lanbidean dauden aldaketak. Eta lehenengo aipatu da behin eta berriz da irakaste funtzioa bera, ez da. Pasatu gea ezagutza transmititzetik aprendizai errestatzailea izatera, ez da. Gelan giro bat sortu, dinamika kolaboratiboak martxan jarri, ikasleari aukerak eman bere burua garatzeko aldaketa bat egon da. Bestalde batetikan, lehen gure zanetara egoten zan ikaslea eta gaur egun autonomia bilakatu behar dugu. Ikasle horrek bere aprendizaiaren protagonista izan behar du eta autorregulatzen ikasi behar du. Garai batean programatzen genuen o klaseak prestatzen genituen ikasle estandar batentzat eta denentzat zan berdina eta gaur egun aniztasunari erantzun behar zaio eta esan behar dugu momentu askotan personalizazioa ailegatu behar degula. Gaur egun ez ditugu ezagutzak ebaluatzen, kompetentziak ebaluatzen ditugu. Eta badakigu horrek, azkeneko urtetan zenbat burua uste sortu dizkigun ez delako erresa. Kulturartekotasuna, inklusioa, berdintasuna edo ekitatea. Horren arabera lan egin behar da. Eta gainera ez da aukera bat, ez da autu bat. Frentean ditugu, egoerak daude eta horren arabera lan egin behar dugu. Hori pixka bat dagokionari
irakaste prozesu horri buruz. Eta bestalde, niretzat badago beste aldaketa bat, identitatearen oinarrian eragiten duena. Eta da, ez garela irakasle, garela da dozente. Eta dozente batek ez du irakasten bakarrik, hezitu egiten du. Eta ikaslearen garapen integrala daukagu esku artean. Horretarako ez da nahiko disiplina bat kontrolatzea, dinamikak ezagutzea ez da ere. Azken batean beste trebetasun, beste kompetentzia batzuk behar ditugu, gure aurrean daukagun ikaslearen ongizate emozionalari erantzun behar zaiolako. Ez bakarrik berak dituen, ez bere egoera bakarrik baizik eta bera eta besteak, hau da, bere harremanak, berdinen arteko harremanak, bizikidetza gaia ditugu, eta oso zailak dira kudeatzen. Momentu honetan jazarpen egoera, badakigu zenbat kezka sortzen dituzten ikastetxean. Eta bestalde, ikaslea da bera eta bere ingurunea. Azken batean, urrengo esparruan eretzat, aldatu dena da hezkuntza komunitateari dagokiona. Ikastetxean ez da nahikoa, hemen aipatzen ari dira behin eta berriz, ez da nahikoa nere klasea ematearekin. Parte hartu behar dut, proaktiboa izan, pixkanaka ardurak hartu, eta horretan ere lagundu egin behar dugu irakaslea, ez ezin diogu dena eskatu hasieratikan egitea. Eta baita ere komunitatearekiko konpromiso bat behar dugu. Eta komunitatea ez gara ikasleak eta irakasleak, gurasoak ere hortxe daude. Eta planteatzen ari garen hezkuntza motan ingurunea, auzoa, herria ere hurbil izan behar ditugu. Eta azkenik, niretzat beste aldaketa bat dator gure identitate profesionalarekin eta gure konpromiso profesionalaren baitan. Guk hemen esango dugu nahi deguna, jarriko ditugu baliabide guztiak martxan, baina norberaren garapen profesionalaren arduradun nagusia irakaslea bera da. Eta irakasleak azken batean ikasi behar du bere jarduraz hausnartzen, doitzen, erabakiak hartzen, eta azkenean evidentziak bilatzen, egiten duen horren eraginkortasunari buruzko evidentziak hartzen, eta irakaskuntza horren baitan egiten. Ze bestela alegin asko galtzen ditugu. Ezin zaie ukatu irakaslei alegin guzti egiten dutela, baina sarritan ez agian bide zuzenean edo ez eraginkor. Orduan, oso importantea da gure lanari buruz hausnartzea, egiten dugun horren eraginkortasunaren evidentziak hartzea, eta horren arabera jokatzea ondoren, ezta? Hortaz aparte, kompetentzia digitala ezin da ahaztu, eta baita ere kompetentzia komunikatiboa. Eta kompetentzia komunikatiboa ez da bakarrik guk mezu bat transmititzeko daukagun gaitasuna. Herri honetan bereziki gainera garrantzi berezi hartzen du. Ze kompetentzia komunikatiboan dago baita ere hizkuntzekiko errespetua, hizkuntza minorizatuak balorean jartzea, kulturaren transmisioa, eta guzti hauek ere dira irakaslearen kompetentziak. Ikuskaritzan, osatu dugu marko baten proposamen bat, esan behar dugu ez dagoela momentu honetan balidatuta, ez dagoela kribatuta, azken batean beste eragile askoren begirada beharko luke eta adostasuna beharko luke praktikan jarri alizateko, baina bai nahi degula bintzat gure lanean koherentzia bat izatea. Eta guk irakaslekin harreman hauten zeme prozeduretan parte hartzen dugu, selekzio momentuetan, beste momentu batzutan baita ere ebaluazioan, praktiketako ditugunean, edo berariazko ebaluazioak egin behar direnean. Eta gutxienez horretan koherentzia bat nahi dugu, marko bat esaten diguna zer nolako irakaslea behar dugun, eta zein dan jomuga. Bai, orain bai. Amaitzen joateko, esan dugu irakasle ibilbide horretan urratz edo fase desberdinak, unibertsitateaz hitz egin dugu, hitz egin dugu indukzioaz, hitz egin dugu sortzen ari diren eginkizun arlo, eta nire galdera da, beti irakaslearen garapenaren aria, eta Arratek esan duena, norberaren garapena da norberarena, ez da isolatuan egiten duzuna, baizik eta elkarrekintzan, norberarena. Indukzioa eta gero, demagun lortu duzula, irakaslea egina dago, nola baita esateko, egina dagoela esaten dugunean, esan nahi dugu lortu dugula irakasle horrek eukitea autonomia profesionala. Hau da, egoerak epaitzeko gaitasuna, naiz eta berria izan, jakitea erantzuten. Apur bat, ikasleen bilatzen dugun, guk esaten dugunean, mediko batek daukala ja epai klinikoa eginda da, badakiela diagnostikatzen datorkiona. Ez da justo liburuan datorrena, ez? Lortu dugu ja irakasle hori
heltzea punto horretara, eta demagun daramala 15 urte, ja, lanean, ez? Gelditzen zaizki oraindik saldo bat, ez? Orduan, galdera da, zer egin daiteke sisteman edo ikastetxean, ez? Irakasle horrek ja daukan potentzialtasuna, baina gero beste alde batetik aurreko proiekzioa, zer egin liteke bere garapen profesionalean aurrera egiteko eta aldi berean ikastetxetan dauden behar berri hauek asetzeko edo konektatzeko, osea, ez da norberak nahi duena bakarrik, ez? Lehen esan zaigu, eginkizun ezberdinak, figura ezberdinak. Lehengo gunean hitz egiten geundenean, ematen du, irakasle izatetik bakarrik egin dezakezula salto zuzendari izatera, baina zuzendari beti gainera esaten duzu, ez zuek irakasleak zaretela, osea, berriro salto atzera, ez? Ze garapen motak egon daitezke, behin ja eginda dagoen pertsona hoiekin, benetan hori ikastetxearen proiektuaren mesedetan jartzeko. Egin dezagun konjetura hutzak, osea, aske. Jarraituko, bidea jarraitzen du berdin. Lehenengo eta nik uste dut izan behar dela ilusio eta gogo hori mantendu, eta gero nik uste dut bakoitza bere burua kokatu behar du etorkizun horretan ikastetxe mailan edo hezkuntza komunitate mailan edo bere buruan non ikusten duen baliogarriagoa ikastetxeari dagokionez. Eta gainera gustatu egin behar zaio. Eta niri agian gustatzen mazet inguru giroa, eta hau, igual, behitu agenda 30 ardura hartuko dut, eta gainera hortua zabalduko dugu. Gaudelako lehioan, eta lehioa, gure ikastetxe dagoelako lehioako erdigunean, eta bantzada daukazu eskumean, beste errepide bat eskerrean, etxe bizitzak aurrean, eta atzean obrak. Orduan, hortu bat egingo dugu, naturalez daukagalako. Eta niri burua kokatzen dut horretan, ez? Inguru giroarekiko respetua, gustatzen zaien gai bada, nik nire burua betetzen dut, profesional bezala, eta ikastetxeari ematen dio eta parteko zerbitzu bat. Orduan, ni gustora nago, eta zahartze horretan, edo azkenean, klaro, urteak aurrera ginala, daukasun gogo eta ilusio hori, mantentzeko bide bat izan daiteke hori, ez? Norbere burua kokatzea ikastetxe mailan zertan ikusten duen bere burua. Nik uste hori, ez? Hori alde batetik. Eta beste alde batetik ere, eta nik uste dut, egiten dugun lan guztia, beti zalantzan ipintzen dela. Orduan, nik uste dut ere, urteak eta esperientziak ematen dizun ezagutza horretatik hasita, hasi behar gara gure burua pizkatxo bat ahalduntzen, bai? Ahalduntzen eta konfidantza hartzen, ez? Ematen du, edonork hitz egiten duela hezkuntzari buruz, eta guk ez dakigula zer, ez? Gaude zalantza horretan, ez? Jo, nik benetan irakasle hona nahi, zalantza ditu, ze batzutan, egin dut hau ez du funtzionatu, gero bestean, gero... Aipatu du orain, ez? Hori da. Eta danaz da puntu bat, osea, nik nahi dut, egiten dut aregina, baina, karo, nola lortzen duzu besteek ikustea ondo egiten duzula, ez? Igual, pasatu behar da hori, evidentziak euki behar ditut esateko, hau ondo da, hola, funtzionatu du, edo, ez dakit, ez? Bai, eskenean hori da, baina nola ahalduntzen naiz ni gai batetan, ezagutzak hartuta, eta gai batzuei buruz ikasita. Orduan, nik base bat, edo ezagutza bat, edo profesional batzuekin lan egiten dudanean gai bati buruz, ezagutza horiek ditudanean nire burua ziurra ikusten dut. Esan dut, agenda 30, edo izan alda, jasarpenaren inguruko ezagutza batzuk, eta nik gero parte hartzen dudanean ikastetxean, eta nire alde horretan lan egiten dudanean, ezagutza horre dituzu eta aldundu egiten zara, ez? Horren, nik uste dut hori oso garrantzitsua dela, eta gero ilusioa, eta gogo hori mantentza, ez? Eta gero, beste kontua da ere, jarraitzea besteengandik ikasten. Eta lehen, bazegoen martxan partekatuz programa nik gogoratzen naiz, orain dela urte batzuk, eta gero COVID etorri zen, eta gero egoerak, orain, nik uste oso baliogarra izan zela, ikastetxe bakoitzak, ondo edo zituen olako indarguneak, banatzen zituen beste ikastetxe batzuen artean, eta zen oso modu on bat, nik gogoratzen naiz, momentu horretan nengoen hartu nuen hortuaren ardura, eta beste ikastetxe batzuekin egon ginen kontaktuan, ikasten zen pilo bat, ez? Nik uste hori dela, urteak aurrera ginala, ikasten joan, partekatu, talde lan horretan, norbere burua kokatu, zertan egon nahi dut, zuk esan duzuna, ez? Ia badan matzata 15-20 urte, beste meta batzuk, beste ilusio batzuk, beste gauza batzuk egiteko gogoa,
beste egoera batzutan zure burua kokatzea non zaila den, nogatzen zuzendari izateko aukera hori. Zanan, zer? Zuzendarian, jazta, ikastetxea pikutara doa. Hori da lehenengo jarrera, ez? Eta ziurtasun falta hori da, batean sorten zaizun ezin egon hori, ez? Gaurrero nahi itzeitera tortan, niz nago gitutu alako egoretara, orduan, etortzen zara pizka bat urduriago. Horrelako egoretara, ez? Salto egitea eta horretarako aldundu egin behar gara. Eta horretarako beldurroiek kendu eta salto hori egiteko prestatu behar gara. Eta ilusio hori mantendu. Nola ikusten dozu? Bezalaxe ikusten dut, eta horri zerbait gehitzekotan gehituko nioke nolabait ere irakasleen profesionaltasun horretarantz gehiagora joateko etengabeko hobekuntza planak ezinbestekoak direla, ezta. Nik nire dozentzia lanean ikas-irakas jarduera horretarako etengabeko atzera elikadurak, feedbackak beharko ditut hobetzen joateko zerk balio dit, zer ez dik balio, zerk funtzionatzen du, zerk ez du. Nire bulua eta nire lana interpelatu beharko dut behin baino gehiagotan, ezta. Aurrera egin nahi baldin badet. Eta maila batean nik uste dut neuri ere gertatu zaidalako, ezta? Ohituta gaudela besteak ebaluatzen eta bestea erdigunean jartzen, eta baino momentu batzutan behar bada ahaztu naiz nire lana ebaluatzeaz. Eta inda importantea, esango nuke bestea ondo irtetzeko ezinbestekoa dela nik nire lana ebaluatzea. Nik gelan egiten dudana kontuan hartzea. Ura nola hobeto egin dezakedan, helburu ditudan ikasle hoiengana heltzeko, ikasi behar dutena ikasteko, eta transmititu behar diedan balore hoiedanak transmititzeko, ez da. Orduan, hobekuntza planak zentzu horretan, nire helburu eta erdigune ditudan hoiei begira eta neure lanari begira, ez? Atzera elikadura etengabeak, eta horretarako lehen aipatu dugu, behin baino gehiotan, formazioa ze importantea dan, eta eguneratuta egotea ze importantea dan. Horretarako ezinbestekoa da, zalantzarik gabe ilusioa, motivazioa, lanerako gogoa, eta horretan danean, hain da importantzea berdinen arteko balkarrera gina, nik uste dut oso importantea dela horretan, ikastetxetan mintegi sendoak izatea, mintegi buru ahaldunduak izatea, eta mintegi buru horiek ere haien kideak norabide berean eramatea, ez da? Eta orduan, askotan, azken urte hauetan, pertenentzia hitza entzun dut, ez da? Eta horren aurrean esan ere, bai, nola sentituko naiz ni, nunbaiteko kide edo nunbaiteko parte, ez baldin banago foro horretan, nerekin kontatzen ez badute, nere aintzat hartzen ez baldin bada. Orduan, horretan danean oso kontziente izan behar dugu hori dana eraikitzeko garaian klabeak ditugula mintegiak. Eta mintegietan formatzen dala gure irakaslea baita ere, eta mintegi horietan izan behar dugula baita ere gehiagora joateko kultura hori ere. Beti ikaslea hemen degula. Ura ahaztu gabe, ez? Orduan, praktika honetan behatu, kopiatu, ikasi, elkarri lagundu, saretu, horiek dira nik uste dut importantek dien klabeak. Oso berezia da nik uste dut irakasleen lana, edo profesio askotan gora egitea edo organigraman gora egitea zerbait positiboa da, baina normalean irakaskuntza marroi bada. Marroi txiki bat koordinatzaile eta marroi handi bat zuzendari izatea, eta laburte 8 eta utzi ingo ez, orduan pixkat nik uste dut garapen hori bilatu behar dugu non, eta nik uste dela gero eta irakasleonagoak izate horretan, ez? Eta aldaketa bat egon da nik uste dut aurreko ebaluazio dekretutan ez zegoen, ez? Eta aipatzen da leku batean non irakasle taldearen praktika ebaluat egin behar, eta gaina jaso egin behar dela, eta nik uste dut hori importantea da. Nire lana bolatu baret, baina gurea ere zer egiten dugu gela horrekin, zer probatu dugu, zer funtzionatu du, zer ez du funtzionatu, eta gaina hori jaso egiten dugu. Eta tontakeri bat ematen du, baina guk adibidez saioen aktak aldatu ditugu, eta horren inguruko hausnarketa eskatzen diegu tutorei, eta aldatu dira, egiten ditugun moduan ebaluazio saioak, eta holakak, nik uste hori oso garrantzitsua da. Eta nik uste dut ezin direla utzi ere,
irakasleak hartu behar du riendak bere prozesuarena, baina ezin dugu hori bakarrik egin. Nik uste dut sistematizatu egin behar dugu lanketa hori, ez? Eta guk adibidez ikastolan duela urte batzu jarren solasean deitzen dugun prozesu bat, non autoebaluazio bat egiten dugun, eta gero autoebaluazio hori partekatu egiten duzun beste batekin, adosten dituzun horrelako hobekuntza prozesu batzuk jarraipenak egiten dira horri, eta solasean ez da bakarrik irakaslak ere, zuzendaritza aldi berean eta ikastola baloratu eta baloratu egiten du, eta pixatolako prozesu bat, ez? Nik uste garrantzitsua dira horiek. Riendak edo ardura zurea da, baina lagundu egin behar dizute bide horretan, ez? Kontrasan moduko bat esan duzun batean, ze egia da hezkuntzan ematen du, jende guztiak izan behar duela irakasle, eta gainerezke hori da ona, eta tokatzen bazaizu zuzendari da, denbora batez eta baia marron, eta ezak izan, baina aldi berean esaten ari zarete, ez da bakarrik gelako lana beharrezkoa ikasle guztiak aurrera eramateko, behar ditugu beste funtzio batzuk eta hori, orduan, nola egiten dugu hori? Zeka, zuk esan duzu, esai gustatzen orduan izan behar duguna irakasle honak gelan. Osea, berriro bueltatzen gara, zerara, orduan zer behar dugu? Osea, ematen dugu daukagula hor utxune bat, ez? Osea, kontrasan moduko bat, ez? Bilurra ematen digu igual beste eginkizun batzuk izendatzea, eta abitu ikastetxe honetan, estrategikoa da, agenda, hortua, eta da izer. Eta horretarako ibonda arduraduna, eta berak, osea, ez dakit, baten du kostatzen zaigula ataratzea konfor, nik uste dut dala konfor tarte bat, irakasle bezala, gutxi gora bera, gaude, orain etorri zen danean hau, ematen du erakunde bezala, osea, antolatu behar garela beste modu batez, ez? Arrate, venga, zuretzat, azurretzua. Denbora horrela dijoa, eta helduko diot agian Eskarnek aipatu duen gai bati, ezta? Eta gaurko jardunaldi honen gaietako bati. Eta da, legeak ere bere 83. artikuluan esaten duena, eta da, eraldaketa prozesuan irakasleek funtsezko rola dute berrikuntza pedagogikoak abian jartzen bai dituzte, ezta? Eta nik uste berrikuntza guztiak, berrikuntza toki desberdinetatik etorri daiteke, gaur hemen egon garelako testakizar entzun deguru, etorri daiteke irakurketa batetik, etorri daiteke toki askotatik. Baina bereziki eraginkorra diren berrikuntzak norberaren beharretatik etortzen dira. Irakasleak dituen beharrei erantzuten dien berrikuntza errotuko da. Eta esan behar da, norberaren beharrak aurkitzeko ezinbestekoa dela egiten duguna ebaluatzea. Eta hor, detektatzea zeintzu diren beharrak eta bilatzen joatea zeintzuk izango diren irtenbideak. Eta iruditzen zaitau jarrera kontu bat dala. Irakasleok ohitu behar degula gure egiten dugun hori zalantzan jartzen, ez da ezer gertatzen. Horri bideak aurkitzen. Eta gero bideari soluzio eman da gero ere berriz ebaluatu behar dugu egiten dugun horrek lortu duen bilatzen genuen hori. Eta lehen aipatu dugu garapen profesional osoa, etengabekoa, eta horretarako agian gauza batzuk prebio edo aurretik egin beharko dira, eta dira adibidez garapen profesional horren koherentzia bilatzea, eta esan nahi du hasierako formazioa eta etengabekoak lotura izan behar dutela. Guk unibertsitatea behar dugu, ikastetxeotan unibertsitatea behar dugu, baina unibertsitateak behar ditu ikastetxeak, eta elkarlan bat egin beharko litzateke, edo marko bat definituta izateak batez ere denon arteko hiztegia adosteko, eta kontzeptu berdinarekin edo jomuga berdinarekin aritzeko, baina hortaz aparte garapen profesionalerako indukzioa egingo dugu dena, iruditzen zait irakasle bakoitzak bere garapenaren plan bat ezarri behar duela. Eta plan horretan epen ertainerako edo epen motzerako helburuak ezarri helburu realistak. Eta norbaitek berarekin batera ebaluatu behar du hori. Bere progresioa ebaluatu behar da. Eta ebaluaziorako noski, beti hobekuntzaren ikuspuntutik. Ebaluazio ez da mamu bat, ebaluazioa da jakitea zer egiten ari garen da nola hobetu. Autoebaluazioa, heteroebaluazioa, koebaluazioa, eta baita ere kanpoko begiradak lagundu dizaioke irakasle bati beti ere hobekuntzaren mesedetan bere ibilbidea asko errazten. Bueno, bakarrik atzeratu gara 5 minutu. Uste dut panoramika guztia bezarkatu dugu, igual ez dugu konpondo, baina gitxienez bezarkatu dugu eta hori izan ideia, eta bueno, eskerrik asko zuen ekarpenengatik eta zuen denboragatik. Goaz ez?
Ez gara larregi lusatuko, 5 minutu zerbait denon artean esateko badakazue edo eurekin solasteko. Bestela hurrengo ariketara pasatuko ginake. Kaixo egunon. Bai, egon gara hitz egiten pizkatxo bat irakaslearen figurari buruz, eta, bere profesionaltasuna, bokazioa, eta niri etortzen zaite bai hitza implikazioa da, ezta? Implikazio hori eskolan, implikazio hori eskolako elkarbizitzan, inklusibitatea aurrera ematen, eskolako proiektuak aurrera ematen, programa berriak, hitz egin dugu bai ongizate emozionala esan du behar dugula, berrikuntza pedagogikoak eta bar, ezta? Baina ze gertatzen da, eskolan irakasleak saiatzen gara ahalik eta hoberen lan hori burutzen, ez? Eta badaude irakasle asko eta asko eskoletan eskolako motorra direla. Baina nik ikusten dudana hor da guzti honek behar duela jarraitasun bat, ezta? Eta jarraitasun honek oztopo nabarmen bat dauka. Eta oztopo hori izango litzateke egonkortasun eza. Eta ez dakit, ikusten dut hori oztopa handia dela, bai eskolarentzat eta bai hezkuntza kalitatearentzat be bai. Beraz, nik uste dut oso garrantzitsua dela lehenik eta behin zuzendaritza egonkor bat izatea, sinistea proiektu horretan, bai, eta gero, lortzea lan talde potente bat eta eskola horri norabide on bat ematea, ez? Ze gertatzen da, hitz egiten dugu beti zuzendaritzaren lidergoari buruz, autonomiari buruz, baina ez dakit askotan zertan geratzen den. Hemen daukagu Finlandiako kasu bat, nola funtzionatzen den, eta hitz egiten da, hitz egin dugu bai nola plaza batzuk, adibidez hitz egin duzu Beatarra, eta daude beste plaza batzuk oso garrantzitsua direnak. Nik ikusten dut gakoa, guk irakasle gure profesionaltasunetik hoberen egiten dugu. Baina sistematik bai igual beste erantzun bat eman alzaio guzti honi eta hor gako bat ikusten dut. Finlandian adibidez irakaslegoaren aukeratzea zuzendaritzari dagokio hori inspekzio publiko bat pasatuta. Horrekin lortuko genuke bai implikazio guzti hori eta bai beste erronka asko ditugunak aurrera eramatera. Ez dakit, hitz egiten dudanean beti honi buruz, beti izaten da, ezin dugu Finlandiako sistema hona ekarri, ez dakit zer, utopikoa da, zergaitik. Osea, egonkortze horrek eskolari ematen dion balioa eta ematen dion jarraitasunak eta irakasleon implikazioa proiektu guztietan, guzti hori lortuko genuke egonkortze hori zuzena izango balitz, nire ustez. Eta ez dakit, utopikoa baldin bada, gara heldu erdibideko ideia batera, ez dakit, egonkortzeak aldira egin eskola bakoitzeko 1,10, ez dakit, 40 irakasle baituzu, 4 plaza honek garrantzitsua dira, aukera izatea egonkortze hori lortzeko. Zergatik, ze beti behar dugu eskolan irakasle motor horiek, urtetik urtera aldatzea, proiektua berriro azaltzea, eta horrek beti, ez dakit, gabitza, makia jartzen beti gurpilean, ez da? Eta nire galera da hori, ia posible izango litzatekeen edo egonkortze hori seriotasunez hartzea eta benetan hezkuntzaren kalitateari erantzun egoki bat ematea sistematik aldaketa potente horrekin. Eskerrik asko. Erantzun eman aldizudan, nik irakasle bezala eta zuzendari bezala, ez? Lehenengo eta bat nik uste dut bai hitz egin duen moduan Finlandiako eredu horretaz, gure eredua hemen anitza da. Hemen gaude ikastetxe publiko, ikastetxe itunpeko, klaustroa sortzen direnean eta jartzen direnean, publikoan adibidez, zerrenda batutatik datoz, eta ateratzen dira plaza batzuk, eta zuk esaten duzuna egonkortze horrek bai erresten du lana, ez? Azkenean ikasturte batean aldatze 155, 50, 60, zure klaustro barruan, esan nahi duena da, datozen berriei, berriro etortzen direnean, proiektu horretan banatu behar direla. Ez dakit, guk erantzun hori ez daukagu, saiatzen gara etortzen diren berrien gaitasun horiek ikusten, eta zeintzu diren beraien indargunak, eta berriro kokatzen hasten gara, eta indarra ematen horretan, ez? Egonkortze horiek errestuko lukete lana? Bai, nik daukadan klaustroa nik aukeratu izango banu, agian beste erabatekoa izango zen? Bai,
Baina momentu honetan nik daukadan klaustura dagoen klausturarik onena eta hau da nik daukadana. Ikastetxe publiko batean nago, etortzen den jendea etortzen da, eta ni joan nintzen bezala, hasi nintzenean, nire lehenengo zuzendea esango zuen, jode, badator hau, gazte hau, ja, alik eta azka ez du zart, gainera ez du nahi egon, edo ez du erakusten lidergo hori, orduan, gero beste gauza bat da, zuko esaten duzuna, aipatu dituzu gai pilo bat, egonkortzearena eta sistema hori eta oposaketak ateratzarena da guzti hori, ustut bidean ari dela, nik ustut ez dela nire dagokidan erantzun bat, baina bestean da, daukasun ereduari alik eta etekin gehien ateratzea. Azkenean errazen izango litzateke, nire ikastetxe propioan sartzea nik nahi duan lan taldea. Orduan izango litzateke, kokatuko nuke bakoitza nahi duan lekuan, eta aukeratuko nuke nor nahi duan egotea leku bakoitza, baina hori ez da errealitatea. Orduan, hemen, nahiko anitzak gara, izan dizu da moduan, itunpekoa gaude, publikakoa gaude, gauza honak, guk atera behar duguna, zukutu behar duguna da, daukagun errealitatea. Eta momentu honetan hori da daukaguna. Egon kortzeak, errazten du lana, hori bai, hori argi dago. Lehen Begoñak aipatu du, egonkortzea buruan dago lantzen ari direla, aurrera begira ere kontuan hartuko den gai badala, baina ezin degula beti nolabait ezin horretan geratu, eta Ibone berala esan du, hau da, egia da, desiratuko dugu, urratsak eman behar dira egonkortasunaren izenean, baina egiten dugun saiakera bakoitza inbertsio bada. Agian ez nire ikastetxean aldatuko dira, baina beste ikastetxearekiko ere inbertsio bada. Orduan, beti nik uste aprobetxatu behar dugun guztia eta konsideratu, nirean ez baldin bada, pertsona horrengan egin dudan inbertsioa beste ikastetxe batean eragin bat izan beharko du. Eta ez dadila izan egonkortasunaren kontua geldik geratzeko aitzaki bat, ez? Baizik eta aurrera egin behar dugu eta nozi hobetu zenbait gauza, baina baita ere ez da maiontakoen gaia eta Erantzi nahiko nioke kontutxo bat, behin baino gehiotan eta oso foro txikitan esan izan dudana, eta foro handixoan esatea noana, ez lagunak egingo ditu dalako baino, zenbait irakasle inork ez genduke nahiko. Inork ez, egia da, haientzat ere izango litzatekela kuiu, moldatzen hasteko, pila jartzeko eta haiek aratzen juteko, baino nik zenbait ez nituzke nahi. Horrekin ez dut esan, eta beste batzuk ez nituzke askatuko inoiz. Eta haiek behar ditut, baino ikastetxe guztien kalitatea ere opadet, nerea eta besteena. Eta esan nahi den neuregandik hasita, enaiz onena. Baino daukadan onena ematen saiatuko naiz, jarrera horrek balio dit, datorrenarekin. Nere lana handituko da, askoz gehiago, baina esan nahi dut eta erabat ados nago aipatu dezun horretan, egonkortzearen beharra, eta ditugun proiektua horiek aurrera ateratzeko hainbat pertsonaren bertan egote horren beharra, baina prozesuan ari dira baita ere, eta esan nahi dut sinistu behar da, itxaron behar da, eta bitartean geuretik daukagun honena eman ere bai, ez? Txiko dugu? Bai, berriz ere eskerrik asko, gaur hemen egoteagatik. Erronka asko ditu aurrean, erronka potoloa da, aurrean dagoena. Guk gure aldetik, Eusko Ikaskuntzaren aldetik beti preste egongo gara, hezkuntzarekin lotutako zoruetan laguntzeko prest. Eta bakarrik esan, mesutxo bat ere jasoko duzuela, gaurko saioaren ebaluazioa egiteko, eskertuko genizueke ebaluazio hori betetzea, eta hobetze aldera da gure etorkizuna. Eta eskerrak ematen ari naiz, Begoña, bai, eske hori behar izaten direnak. Azkenean, ariketa pentsatuta baino harinago eginda, eskatu behar, Begoña hor aritu gara. Ez, eskerrak ematen ari nintzen, Begoña, eskerrak eman, gaurko eguna, larun bata, egun euskitsua, gure tengabeko ez dakinik udaberri uda honetan, guri herri hontan dakagoen eguraldi hontan hemen egoteagatik, eta zuek esandakoak, gaur esandako guztiak sarean jarriko ditugu, gaurko saioa laster izango dugu, hilaren bukaeran gure webgunean egongo da jarrita, eta besterik ez, eskerrak eman hezkuntza sailari, eskerrak eman
bertara etorri zaretenei eta eskerrak eman Jane Leniemieri ere gaur gurean egoteagatik eta zueik, azkenien errealitateari eutzi egin behar diozuen protagonistak zerate eta zuek bezala hemen zaudeten askok eta askok. Eta nire aldetik gehiago ez zuri ematen dizutitzen. Listo.